Seigaren behar gabeko proiektu erraldoi eta inposatuen kontrako foroa, Baionan iraganen da uztailaren 15 eta 16an nautik gunean. Autopistak, abiadur handiko burdin bideak, urtegiak, argindar bide handiak eta bertze, hainitze egitasmo aztergai izanen dute, horren aurka diren kolektiboak. Proiektu guzi horiek 19. mendekoak dira, ez dute kondutan hartzen orai beroketa klimatiko hor dugula eta beraz errotik berrik ikusi behar dugula gure ekoizteko eta kontsumitzeko manerak, bertokiratu behar dugula ekonomia. Beraz hainbeste mugikortasun abiadura ez da gehiago posible gaurko testu inguruan. Atak bizi kad ekologistak martxan besteak beste dituko antolatzaileak. Ekologiatik aratago joan nahi dutenak. Jartzen digu ekopetian sailua ekologista eta hortxe gehatzen da, ez? Baina guk behintzat argita garbi dakau ez dela hor geratzen. Sozioekonomia bai ala bai ikuitzen du. Proiektu hauek burutzeko garaian izugarrizko prekaridadea eramaten dute obrak beak. Lamundua prekaridade hoi bai ala bai eskatzen du mugitu behar izatea. Aleman, Britaniar, Italiar, Espainol eta Frantzes estaduetako 37 elkartek gaien alde ekonomiko, sozial eta ekologiko oro eztabaidatuko dituzte beraz datorren astean.